ospatua izateko. Lectura del libro del Génesis. Después que Adán comió del árbol, el Señor llamó al hombre. ¿Dónde estás? Él contestó: oí tu ruido en el jardín, me dio miedo porque estaba desnudo y me escondí. El Señor le replicó: ¿quién te informó de que estabas desnudo? ¿Es que has comido del árbol del que te prohibí comer? Adán respondió: la mujer que me diste como compañera me ofreció del fruto y comí. El Señor dijo a la mujer: ¿qué es lo que has hecho? Ella respondió: la serpiente me engañó y comí. El Señor Dios dijo a la serpiente: por haber hecho eso, serás maldita entre todo el ganado y todas las fieras del campo. Te arrastrarás sobre el vientre y comerás polvo toda tu vida. Establezco hostilidades entre ti y la mujer, entre tu estirpe y la tuya. Ella te herirá en la cabeza cuando tú lo hieras en el talón. El hombre llamó a su mujer Eva por ser la madre de todos los que viven. Es palabra de Dios. Salmo responsorial. Cantad al Señor un cántico nuevo. Cantad al Señor un cántico nuevo. Cantad al Señor un cántico nuevo porque ha hecho maravillas. Su diestra le ha dado la victoria, su santo brazo. Cantad al Señor un cántico nuevo. El Señor da a conocer su victoria, revela a las naciones su justicia. Se acordó de su misericordia y su fidelidad en favor de la casa de Israel. Cantad al Señor un cántico nuevo. Los confines de la tierra han contemplado la victoria de nuestro Dios. Aclama al Señor tierra entera, gritad, vitoread, tocad.
Cantado, Señor, tu patrimonio. San Paulo apostoloak esatarri. Bedeinkatua izan bedi jangoikoa. Jesucristo gure jaunaren aita, espirituaren eraguztietako bedeinkapenez zeruan, Kristoban bedeinkatu gaituna. Harengan aukeratu bai duen mundua sortu baino lehen. Bere aurrean maitasunez, santu eta errogabe izan gaitezen. Aurrez aukeratu gintuen bere seme haude izateko. Jesukristoren bidez. Bere nahiaren hoberatasunez. Bere seme maitearengan hain ugari eman digun graziaren anizak. Bera gorespenez bete ezan. Kristoban oinarriko gertatu dela guei. Hortara deituak izan gera. Gauza guztiak berak nahi bezala egite dituenaren ere batiz. Eta Kristoban uste hon izan genuenok, jangoikoaren aintzaren gorespen izango gera. Jaunak esana? Jesucristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Gabriel aingerua bidali zuen jangoikoak Nazaret deritzan Galileako herri batera, Birjinia batengana. Daviden etxeko Joserekin ezkontzeko hitzemana zegoen Birjinia eta Maria zuen izena. Aingeruak haren etxeak sartuta honela esan zion: poztu zaitez, graziaz bete hori, jauna zurekin. Ikaratu zen Maria hitz haiek entzutean eta pentsatzen jarri zen zer ote ziteken halako agurura. Aingeruak orduan ez izan beldurrik Maria, jangoikoaren ederra arkitu dezu. Begira, sabelean sortu eta semea izango duzu, eta Jesus ezarriko diozu izen. Handia izango da, goi-goikoaren seme deituko dute, eta Jainko jaunak haren aita Daviden errege aukia emango dio. Jakoben etxean errege izango da beti, eta haren erregetzak ez du azkenik izango. Baina Maria orduan aingeruari, nola daiteke hori, nik ez baitut ezagutzen gizonik, eta aingeruak Espiritu Santua jaitsiko da zuregana, eta goi-goikoaren indarrak bere itzalpean hartuko zaitu. Horregatik, zugandik jaioko den santua, jangoikoaren seme dituko dute. Ara, zure aide Isabel ere, bere zaharrean haurdun dago, eta agorra omen zena, 6. hilabetean arkitzen da. Jangoikoarentzat ez baita ezer ezinik. Maria orduan, ona hemen ni jaunaren birabea, gertabekit zuk diozun bezala. Orduan, aingeruak utzi zuen, jaunak esana. Ama Birjinaren sortze garbia ari gera ospatzen, abenduaren 8. Hain zuzen ere, Elizak ospatzen du, Ama Birjina jangoikoak hala nahi izan zuelako, jatorrizko pekaturik gabe sortua izan duzela. Gaineko guztiok, jatorrizko pekatua daukagu sortzetik, eta bataioarekin batera barkatu egiten zaigu. Ama Birjinaren kasuan ordea, Elizak sinisten du jangoikoak bere ama izango zenari, bere sabelean Jainko semea eramango zuenari, halako privilegio ederrau egin nahi izan ziola. Aldez aurretik, Jesusen merituak berari aplikatuz, jatorrizko pekatutik libratu egin nahi izan zuen. Eta hoxe da gaukoan, abenduaren 8. Elizak ospatzen duena. Gainera, esan genezake fedeko errealidade hau,
Elizak dogma bezala deklaratu nahi izan zuen 19. mendean, hain zuzen ere Pio IX aita santuak 1894 urtean dogma bezala deklaratu, proklamatu nahi izan zuen katoliko guztiok sinis genezan. La realidad de los dogmas de fe que proclama la Iglesia, no muy a menudo, tenemos que pensar, el último dogma que ha sido proclamado con la solemnidad de dogma, es decir, con la autoridad que tiene el Santo Padre, heredada de San Pedro, que le fue dada por Jesucristo al mismo San Pedro, y haciendo, vamos a decir, uso de esa autoridad, de vez en cuando el Papa declara como dogma de fe una realidad, una verdad, no que empieza entonces a ser parte, vamos a decir así, de la revelación, sino que ya se encontraba contenida en la Sagrada Escritura y en la tradición. Pero el dogma de fe es como una garantía que la Iglesia no tiene ninguna duda de que esa es la doctrina verdadera. Y el último dogma que ha sido proclamado, por ejemplo, es la Asunción de María en 1950, es decir, hace 70 años que la Iglesia no ha proclamado con esa autoridad, con esa solemnidad, con esa garantía, una verdad como de fe. Y, en concreto, el dogma de la Inmaculada Concepción fue proclamada por Pío IX el año 1854, en un momento muy difícil para la Iglesia, en el que se encontraba él mismo fuera de la sede. Se había tenido que ir de Roma y se había tenido que refugiar en Gaeta. Entonces era la época de la unificación de Italia. Hasta entonces en Italia había distintas realidades políticas independientes. Estaba el reino de las dos Sicilias en el sur, estaban los estados pontificios en el centro, estaba Venecia, estaba también el Piemonte, estaba Lombardía, había distintas unidades políticas y se estaba gestando en aquel momento la unificación de Italia, pero vamos a decir que eso provocó distintas dificultades, altercados, batallas incluso, y en aquel momento en concreto el Papa había tenido que exiliarse y se encontraba en Gaeta, un poco al sur de Roma, yendo hacia Nápoli en la costa. Y es allí donde proclamó este dogma. Cuando la Iglesia proclama un dogma, a veces, a lo largo de la historia, ha sido porque podía haber una controversia sobre una verdad de fe y podía haber distintas formas de pensar al respecto. Otras veces, incluso sin existir ninguna controversia, ha querido dar una solemnidad especial a alguna realidad de fe, a alguna parte revelada, vamos a decir así, en la Escritura y en la tradición. En este caso, en el caso de la Inmaculada Concepción, es verdad que en la Edad Media había habido teólogos, incluso muy importantes, que veían dificultades que no podían para proclamar como dogma o para, decían, se podía pensar de distintas maneras. Incluso el mismo Santo Tomás de Aquino no lo veía claro, porque decían que el pecado original se perdona por los méritos de Jesús en la cruz. Entonces no entendían cómo antes de que Jesús muriera en la cruz pudiese habérsele perdonado o habérsele quitado a la Virgen María. Sin embargo, el pueblo cristiano, en la inmensísima mayoría, desde el principio del cristianismo, tenía como un convencimiento de que la Virgen María no había tenido este pecado original. Y la teología fue evolucionando hasta llegar al convencimiento de que no, vamos a decir, el tiempo para Dios no es igual que para nosotros. Dios no está sujeto a una sucesión de minutos y segundos, sino que Dios está presente en todo tiempo y lugar, y que por eso se podían haber aplicado tranquilamente los méritos de Jesús de una forma anticipada, de una forma previa. Eta hoxe da Pio bederatzigarren aita santuak proklamatu zuena. Handik urte gutxitara gainera, hori 1894 urtean gertatu zen, eta handik 4 urtetara Lurdesen, Frantziko hegoaldean, Ama Birjina agertu zitzaion hango hartzaile bati, Bernadette Subirusi, eta
esan zion, bere hizkuntzan, Bigorreko batuan, Bernardetek hizkuntz hori egiten zuen, etzekin frantsesez ere ez zeugan ikasia, hitz egiten zuen etxen eta frantsesa ikasten zuen eskolan, eta Ama Birjinak esan zion, ni naiz sortzez garbia, hoxe esan zion Bernadette Subirusi. Horregatik, esan genezake, Elizak hartu zuela Ama Birjinaren konfirmazio bat bezala aita santuak proklamatu zuena. Eta gaurko egun honetan, hoxe ospatzen dugu, abendualdiko giroan, gure zeruko amari bere bitartekaritza eskatuz, eta batez ere guregan sortu dezala berak ematen duen alaitasuna, poza, edertasuna eta maitasuna. Benetako bakea nagusi izan dadin, gure bihotzetan, gure etxeetan, gure herrian, mundu zabalean. Eska bezaio jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuak berezitik kontutan izango ditugu, Madalena Goikoetxea, Lateiko, difuntu guztik, Iñaki López de Munain jaunak bere baitan hartu, eta handik gure aldeekin dezaten. Euska bezaio jaunari. Entzuna itauna bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia Jakoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna Maria Birjina Doatsuaren sortze garbiaren festaburu ospatzean eskaintzen dizugun opari salbagarria, eta ura aurretia zartutako zure graziari esker, erru guztitik libre izantzera itortzen dugun bezala, libra gaitzazu gu ere, haren otoizaren laguntzaz, bekatu guztietatik, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuek isu, egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guzturi eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko al guzti du beti eko horri. Maria Birjina txit Doatsua, jatorrizko pekatuaren kutsu guztitik garbi gordeba izenuen, eta zure graztiaren betea zerretu, zure semeari ama berdingabea emateko, eta arengan adierazteko Elizaren hasiera, Kristoren emaztea, zimurrik eta errurik gabea, eta guztiz ederra den Elizaren hasiera. Izan ere, Birjina garbionek eman behar zegoen semea, gure pekatuak garbituko zituen bidoltz errugabea. Ura bera aukeratu zenuen guztien artean, zure herriarentzat, grazia lortzeko laguntzaile, eta santutasunaren ereduleagarri. Horregatik, aingiru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu horiako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputzeta odon egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez akitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio botatik, hau ere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalongoan kalizarturik, berrizen eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio botatik, hau ere odolaren kalizarata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak markatzeko isuriko dena. Egizue hau nere hori gari.
biziaren ogia eta salbamenaren kaiza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez aldarean zure sarritzari onartu behituzulako. Eta balin eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizak, eramazu maitasun osora Frantzisko gure itar santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin, eta eriz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Madalena, Lateiko difuntuak, Iñaki, eta hildako guztiak anitzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak ezkigu arren, guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Toartsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta izaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gora esakizagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honegin eta honekan, zuri aita jangoiko algozte durorri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta laintza guztian, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldurrik gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiak eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan senter, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esnada apostoluei bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea eta. Jangoikoaren bidotza, jangoikoaren bidotza, jangoikoaren bidotza, ona hemen jangoikoaren bidotza, ona munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren gaina deituak. Jaunak bidezken zenio, etxean sartzeko, eta esan zertzeko.
egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, Maria Birjinaren sortzea, jatorrizko pekatutik gorde zeruen miragarriro. Hartu dugu sakramentu honek senda ditzalagutan pekatu horren zauriak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Abisu bat. Jauna zuekin, berika zaitzatela jainko guztialduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak zoazte,